antolatu deu korrika 19. Korrikaren aldeko eguna, eta bueno, elkartu ginean taldetxo bat 7-8 batzorde bat, eta erabaki genuen zerbait behar genula. Eta bueno, hortik atera zen, gaur korrika egun egiteko apostua, eta hortan nahi geha. Eta bueno, guain hemen atzen ikusiko izuen bezala, daukagu 12 dokumentalaren aurkezpena ingo dugu kulturaretoan, eta 12 erditan edola, hoi bukatzen danean, pintxo lehiaketatxo bat ingo dugu, 2 euroren truke, sagardo eta pintxoak egongo dira, tartean txapelketa, eta bueno, xoxa batzuk ateratzeko korrikaren alde. Eta bueno, pintxo lehiaketaren ondoren, herri festa pixka korrika materiala eta ere salduz ambientatu, eta gero bazkaria ingo dugu herriko tabernan. Eta barrun jate ingo dugu, eta gero arratsaldean dauzkagu bertsolarik, hemen eskualdeko 2 bertsolari gazte, eta txiste kontalari gere, baitale bailarako jendiakin. Eta izango pixka korrikako gaurko eguna. Eta hoxe, gaurko festa hoxe korrikan alde. Beti daukagu, beti urtero itxen dugu korrikan aldeko zerbait. Eta garbi genuna zen, badun herri txikia izanik eta asko kostatzez egun eskalea ateratzea, zerbait behar dela guk jateko edo dateko dakaunean elkartzen geha denak. Orduan, zerbait erreixa pixkat xumea aiteko, hemen igande guardin egitea adibidez, apostu hona izatea, jendea azaltzen da. Kostatzen zaigu pila bat, jendea batez ere gazte jendea mugitzea herrin. Herri txikia izan da, jendea ere ateratzen da kanpoa, eta bertan, ez da erreixa biltzea. Baina, saiatuko geha, bintza soinu ateratzen da aldan gehienak gerturatzen dira korrikan alde eta euskeran alde.